Egia eskubideaz arituko naiz, ze asko hitz egiten da egia eskubideaz, baina saiatuko naiz gero hausnarketa egiten barrutik. Barrutik esan nahi dut ordenamendu juridiko espainiarretik begiratuta. Zein puntutaraino hori gauzatu daiteken, ze aukerak dauden, ze mugak, eta nola ikusten dudanik hori guztia. Nork ikertu ditzake gizarte demokratiko batean, nork ikertu ditzake egitate penalak, edo balizko egitate penalak izan daitezkenak. Bakarrik epaileak edo baita legeen bitartez egin daiteke. Egia eskubidea existitzen dela nazioarte mailan. Baina indar desberdinarekin. Badauka barneko dimentsio bat, eta hori oso potentea da, eta hori artikulatu egiten da giza eskubideen urraketen bestelako hitzarmenen bitartez, norberak eduki dezakena, berak sufritu duenean giza eskubideen urraketa individual bat, dimentsio individual bat dago, eta hori lotu egiten da justizia eskubidearekin, ematen du epaileek eman behar dutela. Hor nolabait hitza eta asetu behar dutela. Eta edatzen ari da ideia hori, alegia danok badaukagula eskubidea egia jakitekoa, eta hori errespetatu behar dela, inkluso haratago, giza eskubideen urraketen munduan. Urraketa sistematiko puntu bat daukatenean. 20. mendearen erditik hona, ideia hori egonkortu da. Egia eskubidea baldin badago hori nola artikulatu behar da. Epaileen bitartez edo artikulatu daiteke legeen bitartez. Orduan baldago arazorik, epaileen bitartez espada legeen bitartez egiteko. Abia puntua, Euskadik eta Nafarroak erabaki dute bi legeen bitartez biktimen aferrari heltzea. Baina estatuaren aldetik egon ditezken giza eskubideen urraketei begira, ezer ez zegoen. Eta orduan, legeen bitartez egitea erabaki da estatuak ezer egiten ez duelako. Biak izan ziren konstituzio auzitegira eramanak. Biktimen lege horiek ez ziren epaiketak egiteko. Baziren jendea aitortzeko, orduan egiaren eskubidea ere gauzatzeko modu bat zan. Konstituzio auzitegiak eman du epaia Nafarroari dagokionez. Gutxi gora bera tesi bat defendatzen du gehiengoak. Eta tesia da bakarrik epaile penalek ikertu ditzakete egitate penalak. Nola lege hauek sartu diren, zeharkako era batera bada ere, egitate penalak izan daitezkenetan, tortura, hiltzea, lesioak, biktimak, giza eskubideen urraketen biktima dira delitu larriak. Orduan ezin dira sartu. Baina nik nahiko nuke horren kontra argudioak mahai gainean jarri. Askotan administrazioak ez aldu zehapenik ezartzen, zigorrik ezartzen horre isunak. Eta askotan ikertu egiten duenean, ezilegi administratiboak gertatu diren, askotan horiek gero bukatzen dira izaten ezilegi penalak. Terrorismo kasu askotan, jakiten ez danean nori izan dan egilea. Egon da atentatu bat. Eta ez dago jakiterik nork egin duen atentatua. Etak egin du atentatu bat, baina ez dute harrapatu nori izan dan. Horrek esan nahi du biktimak lagako direla indemnizaziorik gabe? Ez, askotan indemnizazio, kalte ordaina ematea, beraz biktima aitortu, egiten da jarduera administratibo baten bitartez. Fiskalek, poliziek ere, jarduten dute askotan epailepean jardun gabe. Eta fiskalek eta poliziek jarduten dutenean ikertzen, eta egin behar dute. Ez dute jarduten epaile penal moduan. Eta ari dira balizko egitate penalekin zerikusi edukita. Badaude parlamentuko, Espainiako parlamentuan konstituzioak aginduta, baina baita ere autonomiako parlamentu guztietan, batzorde parlamentarioek jardun egiten dutenak gero balizko krimenak izan daitezkenekin. Hori ez da noski ez legezkoa eta noski ez da konstituzioaren kontrakoa. Gauza bat da preskripzioa eta horrek oztopatzen du erantzunkizun penala norbaiti ezartzea, norbait gartzelara bidaltzea, eta beste gauza bat ahaztea preskripziopean jendea egon daitekela kalte erreparazioa behar duena, edo diru laguntza behar duela, edo laguntza psikologikoa, edo aitortzea zer gertatu dan.
plano desberdinetan ari gara mugitzen. Bueno, hauek guztiak dira argudioak esateko, serio hartuko bagenu konstituzio auzitegiak Nafarroaren kontra erabili duen argudioa. Serio hartuko bagenu, esaten ari naizen guztia izango zen konstituzio kontrakoa. Eta horrek erakusten du noraino gauzak batzuetan zuzenbidetik lagundu beharrean agian kontrako egiten dugu, zen sinistuta nago zuzenbide izan beharko litzatekela gatazkak konpontzeko tresna. Eta ez gatazkak areagotzeko tresna. Tresnak erabil daitezke gauza baterako edo besterako. Eztabaida ez da ikertu ala ez, baizik eta zertarako ikertu, klau. Ikertu daiteke erantzulerik gabe. Nafarroako eta Euskadiko legeak sortu dira biktimei leku bat egiteko, beste batzuk egin ez dutelako. Ikertu daiteke, era berezi batera, egiaren bila, biktimak aitortzeko. Bai posiblea dela, areago legezkoa dela, areago konstituzio aldekoa izan daitekela, areago inkluso obligatorioa dela ikertzea. Baldin eta baldin bada sikiera egia ateratzeko, kalte ordainak ateratzeko. Posiblea dala, ordenamendu juridiko espainiarraren barruan, zirrikitu batetik bada ere, nolabait egia, eta Espainiak nahiko baldin balu, halko luke, ez dira inventoak, posiblea da. Eta ordenamendu juridikoan egon liteke. Baina jakin behar dugu Espainiatik ez dala etorriko. Ze hor korrelazio, indar korrelazio bestelakoa da, eta ere gehiago botere judizialaren komposizioa. Orduan, nire uste apalean, hemen dauden legeak aztertu behar dira ikuspegi estrategiko batetik begiratuta. Orduan, Nafarroako legea jaz dago, baina Euskadiko legearen kasuan errekurtsoak enduta oindik biziri baldin badago, nire ustez, bada aukera bat. Nire iritzi apalean, egia ateratzera behartzeko tresnetako bat izan daitezke biktimen legeak. Partzialak direla, baina badirela palanka bat ateratzeko. Hori bada egia azalaratzeko modu bat. Eta oso ondo estalita dagoenean egia, leku guztietatik. Estatu batek hor implikazio esan duelako, oso zaila da ateratzen hastea, baina ateratzen hasten danean, bestelako urratsak ematea errezagoa da, ze bestela da egoneza, ezin aurrera egin. Orduan, nik hemen, eta badakit zaila dela, baina hemen, eskatuko nuke gehiago ikuspegi estrategikoa. Zirrikitu bat baldin badago goazen hartara. Ze biktimek badakite. Biktimek badakite. Haiek ez dute egia eskubidea behar ez, badakite zer egin dieten. Egileek badakite. Baina nork ez daki. Gizartearen zati bat. Eta hortarako, instrumentu juridiko on batek agian albidetuko luke egia gizarteratzen dijoala, eta horrek elikatuko luke agian egia eskubide hori behar bezala asetzeko etorkizunean sortu behar diren baldintzak. Gu juristok sortzen dugu ikuspegi bat. Historiografiak beste bat. Mugimendu sozialek beste bat. Egia osatzen da danon artean, ez?